horregostialean gobernuak sindikatuei aurkeztu ziren dekretu zirriborroaren urgentziazko balorazioa egin dugu. Dekretu horrek arautuko du hemendik aurrera Nafarroako administrazioan zein izango den euskaren ezagutzak izango duen balorazioa. Eta bueno, guk hitz batera ekarri dugu dekretu horrek jasotzen duena. Onartezina. Eta gainera esan dugu, hitz horri beste hitz bat erantzi beharko bagenio, barruan esango genuke, atzera pauso, onartezina. Kontuan hartu behar dugu, 2019an baliogabetu zuela auzitegiak aurreko dekretuaren hainbat atal. Ordutik ona, 100 lanpostu atera dira Nafarroako administrazio publikoan, eta euskaren ezagutza ez da kontuan hartu. Baina gogoratu dezagun denbora guztian, alemana, frantsesa eta ingelesa Nafarroa osoan baloratzen dela. Orduan, badakagu sentsazioa, adarra josa egula. Eta txerapauzua, nolabaita txerapauzua berresteko hiru elementu aurkeztu ditugu gaur. Bat, aurreko dekretuan, alegia 2009-tik indarrean zegoen dekretuan, legeak ezarritako eremu mistoan, lanpostu guztietan gutxienez 103 baloratzen zuen euskaren ezagutza. Eta gero beste batzuetan, lehentasun eskuetan 106. Oraingo dekretuan, lanpostu zehaz batzuetan 106 baloratuko du, baina beste askotan 0. Hori, atzera pausua da. Kezkaz ikusi dugu zer gertatu den eremu euskaldunean. 2017ko dekretuen arabera, euskaren ezagutza, normalean, normalki, 10-11 baloratzen zen. Eta lanpostu zehaz batzuetan, herritarrekin harremana zuten lanpostuetan, 22-23. Oain aurkeztu duten dekretu zirriborroan, lanpostu guztietan, 10-11 baloratuko da. Eta hirugarrena, lehentasunezko lanpostu hoietan, 2009an, ezarri zituen zeintzu diren, eta oraingo zerrendan, bi lanpostu mota desagertu dira. Bat, administrari laguntzaileena eta museo zaintzaileena. Azkenean ari gara Nafarroko herritar guztien hizkuntza eskubideez eta hori azkenean Nafarroko gobernuak nolabait bermatu beharko luke. Azkenean ikusten ari gara egun Nafarroan ezin dezakegula eroso erabili euskara administrazioarekin eta dekretu honek guretzat guzti hori legitimatuko du. Gainera, bueno, uste dugu ere, dekretu hau pixka bat, arago ere badoala, ez? Alde batetik, bai, eremu mistoan, balorazio ez horrek zer ekarriko du, eta da, hori, Nafarroko herritar guztien eskubideak baldintzatuko dituela, baita eremu euskaldunean dauden herritarren eskubideak ere. Eta bestalde ere kezkaz bizi dugu Nafarroko hegoaldean bizi diren herritarren egoera, ez? Azkenean, bueno, dekretu honek legitimatuko duena da beraien herrietan zerbitzuak euskaraz jaso ezin ahal izatea. Euskara erabiltzeko oztopoak izango dituztela, eta bestalde ere kontuan izan behar dugu, herritar hauek zerbitzu asko legeak ezarritako eremu mistoan jasotzen dituztela. Zerbitzu zentralak diren heinean, hauek ere euskaraz jasotzeko oztopo haunitz izango dituztela, ez? Larria iruditzen zaigu, baina egia da oraindik badagoela denbora bidegabekeria zuzentzeko, hortaz, guk bai gobernuko alderdiei, bai gobernua sostengatzen duten alderdiei, bere esku dauden guztia balia dezatela eskatzen diegu hau aldatzeko. Eta geu ere, harremanetan jarriko gara gainerako eragileekin, eta noski, beharrezkoa bada, kalera joango gara usalatzera.